Lehen esan dizuedan bezala, orain entzungo dugun tere irastortzaren bigarren olerkia ere, gabeziak liburutik atera dugun. Olerkionen izenburua da, euri azpian. Onako honetan, tere irastortzak amodio baten bukaera kontatzen digun. Baliteke lehen amodioa izatea. Guardazolik gabe arrapatu baitzuen. Eta etorri bezala joan baitzitzaion. Berak esaten duen bezala, goizalde mugan etorri eta goizaldeko lanbropean alde egin. Bien bitartekoa ordea biziki oroitzen du idazleak, eriozpe gaua izendatzen badu ere. Beno, lagunak, entzun arretaz olerkia. Seguru nago eta iritzi ezberdin ugari sortuko dituela zuengan. Ea gaizareten, besteen iritziak errespetatuz, ez da luze eta eman korra burutzeko. Nik hemen usten zaituztet. Beno, neska mutilak, aio. Euri azpian gogoratu zintiudan, tanto guztiaiek azal lehorrean atzamarka hasi irenean. Guardasolik gabe, zerura begira goizalde muga hartan, nengoen, besoak zabalik eri, dolorez, eri minez, ez dur muinetan. Minez, azkazal barnean nengoen. Hain fina zen goizaldeko lamropean, inoiz baino utxago sentierazi ninduzun. Euri tanto haiek zekarten deusa eta deusu saina besarkatu nuenean. Euri eta zozin, malko eta trumoi, eriotz gauean. Bizirik senditu zintudan, eriotzpe gauean.